18 greba egun egin dituzte Bizkaiko zahar-etxeetako elako langileek eta goizean heldu dira akordiora patronalarekin. 2 urteko lan gatazkaren ostean lortu dute hileko soldata 1.460 eurotik 1.800 igotzea 2025erako. Horrela, Gipuzkoan UGTek gutxiengoan lortutako hitzarmena baino hobea erdietsi dutela azpimarratu du ELAK gaur eguerdian Bilbon egindako agerraldian. ELArekin batera, UGT sindikatuak ere sinatu du patronalarekiko akordioa. Hitzarmenak 5.000 langile baino gehiagori eragiten die, gainera, ELAK azaldu duenez hitzarmenak bermatu egiten du langile taldearen 85% finkoa izatea eta ordezkapenak lehen egunetik betetzea. Labek, nabarmendu du bere aldetik langileen konfrontazioak eta borrokak eragin duela soldaten eguneraketa lortzea, baina aldi berean uste du sinatutakoak ez duela hobekuntza sozialik jasotzen zaintzaren sektore feminizatuan beharrezkoak direnak. Gabon, Arabako zahar egoitzetako langileek lehenengo greba egun abiatu dute gaurkoan ELA eta LAB sindikatuek deituta. Alde batetik, Arabako lehen hitzarmena negoziatzea eta sinatzea exigitzen dute eta beste alde batetik Bizkaiko eta Gipuzkoako adinduen egoitza pribatuen baldintzak izatea eskatzen dute. Nahi duguna da Arabako lehenengo hitzarmena eta bigarrena da Bizkaia eta Gipuzkoako ekiparazioa. Azken finean langile hauek 1.682 ordu lan egiten dute, 1.000 eurogatik, eta Bizkaian 1.582 ordu 1.200 eurogatik. Orduan nahi duguna da haien ekiparazioa. Lan berdina, soldata eta baldintza berdina. Negoziazioa guztiz blokeatuta dago, guk etengabe aldatu dugu gure eskaera, gure plataforma, soldaten aldetik, eta orain egoera, da azken mai negoziatzailea martxoan izan genuela, martxoaren 15ean, eta gaur egun ez daukagu inolako erantzunik. Adegi patronalak eta ELA eta UGT sindikatuek astearte honetan sinatu dute Gipuzkoako metalgintzako hitzarmen berria. Maiatzaren 11an itxi zuten akordioa eta gaur irudikatu dute akordioaren sinadura. 4 urterako akordioa da, 30.000 langileri baino gehiagori eragiten die eta soldata igoerez gain azpi kontratatutako langileen subrogazioa eta euskararen normalizazio plana jasotzen ditu hitzarmenak. Hain zuzen ere, 2023 honetarako 5% soldata igoera adostu dute. Bilbotik eta Bergaratik oinez Gasteizera 1.400 euroko pentsioa eskatzeko. Atzo eguerdian abiatu ziren pentsiodunak eta ostegunean iritsiko dira Gasteizera. Beste martxa bat gaur hasi da Agurainen. 3 zutabeak Gasteizen bilduko dira Etzi Carlos Lehena plazan eta handik manifestazio bat egingo dute. Autobusez ere joandako pentsiodunak batuko zaizkie. Lehen eguneko balorazio positiboa egin dute. 80 euro gutxienezko pentsio hori lanontzan lortzea. Eta horretarako, Madrileri eskatu badiogu be, Madrile momentu honetan onino, betxaz Madrileak ez du zehaztu dirurik horretarako, eta bitartean eskatzen dutzegu, bai Gasteizko gobernuri eta bai Iruñako gobernuri 1.080 eurora pentsio guztiak osagarritzea. Hori da guzti honen helburua. Alerta horian dago Nafarroako Foru Erkidegoa gaur. Alerta ezarri du, ekaitz eta euri arriskuagatik. Hain zuzen ere bereziki, Erribera inguruan bota du euria. Ordubetean metro karratuko 40 litro botatzea espero da goizean eta eguerdi partean egin du euri gehien. Hala ere, badirudi iparraldean asteburuan uholdek kaltetutako eremuan euriteak apalagoak izan direla. Hori bai, ezegonkortasuna izan da nagusi eta tarteka ekaitzak jo du. Joan den ostiral gauetik larunbat goizaldera bitarte izan ziren euritek kalte handiak eragin zituzten Urumealdean eta Bortzirietan. Zehazki, herri kaltetuenak Arano, Bera eta Lesaka izan ziren. Asteburuan auzolanean aritu dira garbitzen ahal den neurrian behintzat. Eta atzo hasi ziren kalte horiek neurtzen, behin-behineko txostenak egiten ere. Gainera,
Gipuzkoan, Ereñotzuko eta Pagoagako inguruak hondamendi eremu izendatzeko eskatu dute joan den asteburuko euritek egindako kalteengatik. Asteburuan Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasa bortitzek uholdeak eragin dituzte Lesakan, Beran eta Aranon. Zorionez ez da hildako ez da zauriturik izan, baina kalte materialak handiak izan dira. Nafarroako gobernuak iragarri du, aste honetan bertan onartuko duela hondamendi eremu izateko eskaria gobernu bileran. Bitartean, kalteak jasan dituzten personek zuzenean joal izanen dute ekonomia ministerioko aseguruen konpentsazio partzuergora. Azken honen kalkuloen arabera, kalte materialak 4 eta 5 milioi euroren artekoak izan daitezke. Kiroletan berriz, bizikletaren erabilera sustatzeko eta 2023ko turrari ongietorria emateko bizitur jaialdia egingo dute. Maiatzaren 7an Donostian izan zen, ekainaren 4an Arabako hiriburura helduko da eta ekainaren 25ean Bilbora iritsiko da. Azkenean ikaragarria da, ez? Ikusi dugu hemendik Euskal Herriko itzulia ateratzen denean, oso polita dela eta orain Frantziako turra izatea, txirrindularitzan munduko eventu handiena dena, ikaragarria da, bai. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. 78 greba egun egin dituzte Bizkaiko zahar-etxeetako elako langilek eta goizean heldu dira akordiora patronalarekin. 2 urteko lan gatazkaren ostean lortu dute hileko soldata 1.460 eurotik 1.800 igotzea 2025erako. Hitzarmenak 5.000 langile baino gehiagori eragiten die. Araban berriz zahar egoitzetako langilek lehenengo greba eguna abiatu dute gaurkoan, ELA eta LAB sindikatuek deituta. Alde batetik, Arabako lehen hitzarmena negoziatzea eta sinatzea exigitzen dute eta bestetik Bizkaiko eta Gipuzkoako adinduen egoitza pribatuen baldintzak izatea eskatzen dute. ELA eta LAB sindikatuek 2 greba egun deitu dituzte maiatzaren 23an eta 24an Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Lehenengo greba egunean manifestazioa egin dute Gasteizen. Arabako lehen hitzarmenaren negoziazioan patronalen blokeoa salatu dute. Azaldu dutenez, urrian egin zituzten lehenengo manifestazioak eta grebak eta egoera aldatu ez denez, aldarrikapenak berriz kaleratzea erabaki dute.
Nahi duguna da gure Arabako lehenengo hitzarmena, eta bigarrena da Bizkaia eta Gipuzkoako ekiparazioa. Azken finean, langile hauek 1.782 ordu lan egiten dute, 1.000 eurogati, eta Bizkaian 1.582 ordu 1.200 eurogatik. Ordune nahi duguna da haien ekiparazioa, Osa, lan berdina, soldata eta baldintza berdina. Negoziazioa guztiz blokeatuta dago, guk etengabe aldatu dugu gure eskaera, gure plataforma, soldaten aldetik, eta bueno, orain egoera, da azken mai negoziatzailea martxoan izan genuela, martxoaren 15ean, eta gaur egun ez daukagu inolako erantzunik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore honetarako hitzarmen bat eskatzen. Sindikatuek sektore feminizatuko langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatu dute. Arabako Foru Aldundiari eskatu diote zaintzak negoziotzat ez hartzeko eta azpimarratu dutenez zaintzak publikoak izan behar dira. Maiatzaren 23an manifestazioa egin dute 11etan plaza berritik Aldundira. Maiatzaren 24an berriz 11etan elkarretaratzea antolatu dute Los Desamparados plazan. Eta greban jarraitzen dute ere Osakidetzako langile azpi kontratatuek lan baldintzen homologazioaren defentsan. Grebalariek 5 eguneko kanpaldia abiatu zuten atzo Gurutzetako ospitalaren aurrean. Osakidetzak azpikontratatutako garbitzaileek beste urrats bat eman dute lan gatazkan. 5 eguneko kanpaldia abiatu zuten astelehenean Gurutzeta ospitalaren atarian. Greban daude langileak elak deituta 85 egun daramatzate lanera joan barik, eta LAB, UGT, Komisio Obreras eta SK intersindikalak deituta apilen 26tik grebara batu ziren bestain bat. 5 urte daramate lanituna berritu barik eta Osakidetzak azpikontratutako garbitzaileen aldarri nagusia lan baldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea da. Bere garaian baldintza horiek adostu zituzten sindikatuek enpresekin eta Osakidetzarekin, baina orain Osakidetzako zuzendaritza homologazio printzipio hori hausten ari dela salatu dute. Garria eta lotsagarria iruditzen zaigu zuen jarrera. Urte bete baino gehiago irekita daraman lan gatazka baten aurrean. Osasun sailak beste alde batera begiratu du. Horrez gain, negoziaziorako borondaterik ez izatea leporatzen diote Osakidetzari, baina bien bitartean Osakidetzak dio ez dagokiola berari bereaz den pertsonalen lan baldintzak negoziatzea. Eta langileek argi dute prest daude protestak areagotzeko horrela jarraituz gero. ELA eta UGT sindikatuek Gipuzkoako metalgintzako hitzarmen berria sinatu dute Adegirekin. Donostian bildu dira, KPIaren araberako soldata igoerak aurreikusten dituen sektoreko lan akordioaren sinadura irudikatzeko. LAB eta Comisiones Obreras kritiko agertu dira akordioarekin eta ez dute sinatu. Gipuzkoako metalgintza! KPIa ez da bermatzen soldata errealetan, patronalak duen orduekiko malgutasuna ez da ikutzen, 9. artikulua, lan osasunaz ez da ez hitz egiten, eta ordu jaitsiera simboliko bat besterik ez du jasotzen. Eta gaur jakin izan dugu. Joan den astean Zaldibarren istripu ez traumatikoa pairatu zuen langilea hil eginda. Industrias Gonzalo Arizaga enpresan 52 urteko langileak istripu ez traumatikoa izan zuen eta erietxean egunak pasa ostean hilda zauriei ezin eutsi. Zain zuzen ere gaur maiatzaren 23an LAB sindikatuak elkarretaratzea egin du Iruñean, azken egunotan Nafarroan 2 langile hil direlako. Dagoeneko 23 pertsona hil dira urten lanean Euskal Herrian. Heriotza ez traumatikoak ugaritzen ari dira eta gero eta nabarmenagoa da lanpostu jakin batzuetan laneko arrisku faktorek istripu horietan duten eragina.
Bilbotik eta Bergaratik Oinez Gasteizera 1.080 euroko pentsioa eskatzeko atzo eguerdian abiatu ziren pentsiodunak eta ostegunean iritsiko dira Gasteizera. Beste martxa bat gaur hasi da Agurainen. 3 zutabeak Gasteizen bilduko dira etzi, Carlos Lehena plazan eta handik manifestazio bat egingo dute. Pentsiodunen mugimendutik balorazio positiboa egin dute lehenengo egunari begira. Euro gutxienezko pentsio hori danontzat lortzea. Eta horretarako Madrileri eskatu badiogu be, Madrile momentu honetan ondino, behintzat Madrilek ez du zehaztu dirurik horretarako, eta bitartean eskatzen dutzegu, bai Gasteizko gobernuri eta bai Iruñako gobernuri 1.080 eurora pentsio guztiak osagarritzea. Bilbokoa izan da, unkigarri, IEL 200 lagun egiten dugu, udaletxe urreko eskilara horietatik. Eta gero, bidean oso ondo, eguraldia lagun, jente pilo bat ikusi dugu kanpoan, martxe horretan, txaloa joten, oso ondo, oso ona izin gaurko urtera hori. Atzo iragarri zen Bizkaiko ostalaritzako langileek lanuzteak egingo dituztela ekainaren batean. ELA, FUGT eta Comisiones Obreras sindikatuek 3 orduko 3 lanuzte iragarri dituzte hitzarmen duina eskatzeko. Manifestazioa ere egingo dute arratsaldeko 8etan hasita. Eta munduko bankuak beken antolatu duen kongresuaren aurka protesta egin dute hainbat eragilek. Eskubide sozialen gutunak, EH Kapitalari Plantok eta Jauzi Ekosoziala plataformak deitu dituzte protesta horiek. Euren aburuz, bankuak bere jarduna berdez tindatzeko antolaturiko konferentzia bat da Barakaldokoa eta datozen egunetarako ere hainbat protesta daude deituta. Bilabonako eraso homofoboaren ustezko egileek eta biktimek deklaratu dute gaur Tolosako epaitegietan. Horretan, epaileak urruntze agindua ezarri du ustezko erasotzaile batentzako. 5 orduz, bi aldeen testigantzak entzun ostean, epaileak urruntze agindua ezarri du, biktimek eskatzen zutena. Hauek beraz, pozik agertu dira erabakiarekin. Horretan, biktima baten izebak eta lekuko batek epaitegian deklaratu dute, 2 biktimekin eta ustezko 2 erasotzailerekin batera. Gai zaldatuko dugu orain, eguraldiari dagokionez, alerta horian dagoelako Nafarroako Foru Erkidegoa gaur. Estatuko Meteorologia Agentziak alerta ezarri du ekaitz eta euri arriskuagatik. Hainbeten arabera, egun osoan zehar bota ditu zaparradak eta arratsaldetik aurrera ekaitzak izan dira protagonista hainbat lekutan. Hala ere, badirudi iparraldean, asteburuan uholdek kaltetutako eremuan euriteak apalagoak izan direla, hori bai, ezegonkortasuna izan da nagusi. Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasabortitzek uholdeak eragin ditu Beran eta Lesakan, eta kalteak sortu ditu 2. mailako sareko 3 bideetan. Aranoko herrigunean eta inguruko hainbat baserri errepidez inkomunikatuta utzita. Gobernuak Ilarrate gainako beran egin duen euri neurketan 101 litro metro kuadroko prezipitazioak jaso ziren. Lesakan Astazelaietako euri neurketan metro kuadroko 43 litro jaso zituen, eta Goizuetan metro kuadroko 40 litro.
Añarbeko Gipuzkoa presaren euri neurgailuak, justoki Aranotik gertu dagoenak, 251 litro jaso ditu metro kuadroko eta prezipitazioak pilatzearen ondorioz, Berako eta Lesakako hiriguneetan kalteak eragin ditu etxe bizitzetan eta bajeretan, bi hauek urez betez. Kalteak beran bildu dira bereziki, zia errekak gainezka egin eta gero. Lesakan bertzalde, Luizi batek 15 etxe bizitza inguru kaltetu ditu. Pasatu dena hori, goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, Sos Navarratik, eta zia erreka hori gainezka egindula, eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiora, eta ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik, aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa eta jendartea bisatu, bomberokin egon eta dena martxan jarri. Erran behar da, hori, pare bat ordutan gertatu dela dena, 120 litro edo erori omen dira eta ordua ere alakoa zen, gauez eta alde batetik pentsatzen genuen, eguerdiko 12 gertatuko balitz, igual jende gehiago dago kalean eta bar. Eta, urak karri duen indarra izugarria izan da, kotxeak mugitu ditu, eta, Ramirez presidentea ordea, beran eta Lesakan izan da. Kalteak baloratu eta errepideak konpontzeko tenorea heldu da. Bitartean, herritarrak auzolanean orain ezker eskuin garbiketa lanetan. Nafarroko gobernuak iragarri du asteazkenean onartuko duela hondamendi eremu izendatzeko eskaria gobernu bileran. Bitartean, kalteak jasan dituzten eta segurua duten pertsonek zuzenean jo ahal izanen dute ekonomia ministerioko aseguruen konpentsazio partzuergora. Azken honen kalkuloen arabera, uholdeek 4 eta 5 milioi euro arteko kalte materialak eragin dituzte zonaldean. Euria bota badu ere, lehorteak eta klima aldaketak lehen sektorean izan ditzaken ondorioak aztertzeko bilera egin dute, sektoreko ordezkariek eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zenbait erakundek. Eusko Jaurlaritza buru, lehendabiziko aldiz elkartu dira eragile guztiak, nekazaritza eta klima aldaketaren mailan gaur egungo egoeraren analisia egin eta beharrezko neurriak eztabaidatzeko. Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila bildu du. Aurre ikuspenek sektorari aurre hartza eta laguntza eskatzen dutelako. Lehorteak eta klima aldaketak lehen sektoran izan ditzaketen ondorioak aztertu dituzte. Unezaiak bizi baitituzte lehen gaien presioan igoeragatik eta azken hilabetetako urfaltagatik. Uzta txikiago dago eta alde batetik belar gutxiago jaso da, batez ere Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zertxo bait gehiago, eta aberen elikadura zaila izango da eta gaina prezioak gora egin du. Lehorteak oraingoz euskal gizarte osoari eraginez badio ere gogor jotzen ditu nekazaritza eta abeltzaintzako profesionalak. Testuinguru horretan kanpoan erositako bazkaren menpekotasuna txikitzeko eta laboreak ahalik eta modurik eraginkorrenan ureztatzeko beharra dagoela nabarmendu dute ordezkariek eta neurriak adostu dituzte horretarako. Bada animalientzako bazka ekoizpen handitu egingo da eta autokontsumoa sustatu. Aberek behar duten elikadura bertan neurri batean ere martxan jartzea eta horrek suposatzen du gauza desberdinak egin ahal izatea. Ur hornidurari erreparatuz gero uraren Euskal Agentziak txosten batean adierazi duenez egungo egoera duela urtebete baino txarragoa da. Naiz eta betetzen maila 70%tik gorakoa den Euskal Autonomia Erkidegoko urtegietan. Larrialdi neurririk hartzera eramaten ez duen egoera bat bada ere, kontuan hartu behar da joera horrek jada ekosistemetan duen eragina. Ildo horretan ekimen sorta bat planteatu da. Ur hornidura bermatu egin behar dugunez, ur hornidurako sistema osoa, azpiegitura osoak hobetu egin behar diala, indartu egin behar dirala, eta ditugun galderak baita ere gero eta gutxiago izan daitezen hobetu behar dugula. Horrela ur faltak ganaduaren elikaduran eta baratzen mantentzen eragin ditzaken arazoak arintzen lagundu nahi da. Gazteiz hiriko makile eskuratzeko lehian diren hautagaiekin eta zerrendakideekin izan da Hamaika Telebista gai ezberdinen bueltan solasean. Mugikortasuna izan dute hizpide, tranbia, BIA, TAO eta bizikletaren erabilera besteak beste. Entzun dezagun.
alde batetik egin genuen lehenago Salburuarako luzapena, alde batetik laburragoa zelako bidea, ezta? Eta nik uste dut, Salburuan azken 4 urtetan obrak sufritu egin ditu jendeak, eta orain oso pozik dago azpiegitura honekin. Eta egia esan, emaitzak oso onak dira. Jende asko erabiltzen du tranbia Salburuatik zentrora, eta zentrotik Salburuara bai, ezta? Alde horretatik oso pozik gaude. Baina horrengo pausua da Zabalganara bidaltza. Zabalganara bidaltzeko kilometro gehiago dira, obra gehiago kostatuko zaigu, obra luzeagoa delako, baina nik uste dut guztiz funtseskoa, guztiz importantea, eta saiatuko gara lehen bultzatzen proiektu hau datorren agintaldian martxan jartzeko. Egon ziren, baina hori ja konponduta daude, ja adostuta dago dana Eusko Jaurlaritzarekin, eta aldortatik nik uste dut lehen adostasun horiek atzean geratu dira, oain adostasuna da nagusi, argi daukagu bai Eusko Jaurlaritzak bai guk ze bidea nahi dugun egin, eta nik uste dut benetan posgarria da bereziki Zabalganako auzokidentzat. Salburuako eginda dago ja, eta beraz ez dauka zentzurik hitz egitea ea zentzua zeukan ala ez, gure ustez ondo dago, eta gainera proposatu dugu plan bat betoño gamarrako industrialdea berritzeko, eta uste dugu etorkizun batean, ez baldin bada bihar edo etzi, baina bai planifikatu behar dela nola eraman beharko litzatekeen luzatuz, Salburuako tranbia hori, baitare betoño gamarrako industrialdera. Eta mendebaldean, Zabalganari dagokionez, guk ere proposatu genuen Jundizeraino luzatzea tranbia proiektatuta dagoena, hain zuzen ere, Jundizko erdiguneraino, ezta? Ezetz esan zitzaigun, EJ eta PSE-etik, eta guarda eguna, ia alderdi politiko guztiek esaten dutela, ja onartzen dute, egunen batean, ez bada bihar etzi izango dela, eraman beharko dela tranbia baita ere Jundizera. Eta gero, Salburua eta Zabalgana hor arazoa izan da abiadura handiko trena. Abiadura handiko trenak eragiten ari da zenbait daño kolateral edo kalte kolateral, alboko kalteak eragiten ari da, eta egunin batean ikusiko ditu. Ez gara egon normalean tranbiaren aldez. Oso garestiak dira eta ulertzen dugu autobusekin hobeto egin dezakegula. Orain eginda dago eta jendea pozik dago eta espero dugu gero eta jende gehiago erabiltzea garraio publikoa. Zabalgana da Gasteizko auzorik handiena. Uste dut bizi direla 30.000 pertsona inguru eta behar zen garraio publiko bat jendea mugitzeko. Egia esan da, gu beti esan dugu arazo bat zegoela, San Martin auzoa pasatu behar dugu eta horrek dakarren ikusi ditugun arazoak. Azkenean, EAJ-PNV eta Alderdi Sozialista lan egiten dute bere aldetik, ez dute auzoak entzuten, eta bilatzen dituzten irtenbideak batzutan ez dira hoberenak jendearentzat. Behi oso proiektu interesantea da, oso proiektu berria da, eta ez bakarrik hori, oin momentu honetan Madrilen ari dira kopiatzen behi bezalako proiektu bat. Nik uste hasieran bazegoen kontra zeuden pertsona batzuk, baina gero eta gehiago, aldaketa nabarmena, gero eta jende gehiago dago behiren alde. Pentsain behar duzu, zenbat jende igotzen den behira. Inoiz baino gehiago, lehen L2 izeneko linea zeukan, baino askoz gehiago, ezta? Horrek esan nahi du jendea oso pozik dago behirekin, bereziki erabiltzaileak oso pozik daude autobus honekin, eta nik uste dut bide horretik joan beharko garela. Elektrifikatu behar dugu Tubizaren nolabait autobus guztiak, ezta? Hori da bidea eta horretan ari gara. Uste dugu gaur egungo Tubizako flota berritu egin behar dela, uste dugu arazoak egon direla azken boladan, eta uste dut hori dela seinale inbertsio gutxi egin direla azken urteetan. Uste dugu elektrifikatu egin behar dela flota, eta elektrifikatu behar da flota osoa. Eta guk konpromisoa ematen dugu inbertsio handiagoak egiteko horretan. Uste dugu horretan etxeko lanak atzeratuta dabiltzala. Behiarekin, arazoa ikusten diote auto pribatua egunero erabiltzen dutenek. Gure ustez, saiatu egin behar gara, garraio jasangarri publiko, seguro eta osasungarria ematen hiritar guztiei. Ikustekoa da ondorio onak ekarri dituela eta gero eta gehiago behia erabiltzen dela gure auzokideen partetik.
Baina egia esan behar da, gobernua, PNV, EAJ eta Alderdi Sozialista, ez du lan egin jendearen eskutik, ez du entzun jendeari, eta azken finean, hau honen ondorioa da, hori jendea deserosoa egotea, baina beha aukera ona zen, eta eman behar genuen pausua zen, ze garraio publikoaren elektrifikazioa egin behar genuen. Otaren bidez lortzen duzu, zonalde horretan, han bizi direnak nolabaiteko laguntza bat eukitzea bere kotxea bere auzunean aparkatzeko, ezta? Eta horrez gain, lortzen duzu, bigarren helburua da, kanpotik etorritakoak han ez aparkatzea. Baina kanpotik etortzen den jenderi aukerak eman behar dizkiozu. Eta horretarako garraio publikoa bultzatu behar duzu derrigorrez. Eta hori da gure asmoa. Kombinatu behar dela beste zenbait ideiekin. Uste dugu adibidez, personek daukatenean garaje bat edo aparkaleku bat ja estalita nonbaiten, igual etzaiela eman behar tagoaren edo otaren txartela. Gure helburua da atseginagoak bihurtzea kaleak, egitea mugikortasuna osasuntsuagoa, seguruagoa eta jasangarriagoa, eta hor zenbait ekimen daude. Tagoaren aurka ez daude, uste dugu ez dagoela gaizki, baina hori komplementatu egin behar da, osagarritu egin behar da beste zenbait ekimenekin. Kontu hau, beharrezkoa da, azkenean auzoetan jendeak esatzen da ez daukarako aukerarik aparkatzeko, eta baita ikusi behar dugu honen onura. Azkenean, gu egin behar duguna da jendeari eskaini garraio publiko eta mugitzeko era hoberenaz eta gainera kutsatzen duen gutxiago kutsatzen duena, eta taoa jartzea azkenean esaten digu, abisu bat ematen digu, hobe da bizikletaz, oinez edo beste erabatez mugitzea. Gasteiz oso bidegorri sare potoloa dauka, oso sare importante. Hori indartu egin behar da, bi modutara. Alde batetik, sare hori luzatu egin behar dugu, kilometro gehiago egon daitezen, eta horrez gain, bereziki sare pixka bat, aintzinakoak geratu direnak berritu behar ditugu. Eta horretan jarriko dugu indar osoa. Sare, oain martzan daukagun sarea berritu egin behar da, berriro modu egokian jartzeko, eta bestaldetik luzatu behar ditugu oain daukagun sarea, ezta? Txirrindularien azpigiturak hobetu behar dira, bidegorriak hobetu behar dira, asko daude, baina denak ez dira egokiak. Gure ustez behar dugu hirian ordenantza bat, mugikortasun ordenantza bat, proposatu egin dugu ja orten, proposatuko dugu berriz datorren urtean, eta ideietako bat da bidegorriak hobetzea. Nola proposatzen dugu hobetzea? Uste dugu kaltzadara jaitsi behar direla bidegorriak, baina modu segregatu batean. Eta horrela, txirrindulariek segurtasuna ikusiko dute eta uste dugu horrela gehiago erabiliko dela. Jendea ez du nahi bizikletak kaleetatik joatea, eta bizikletak nahi dute kotxeekin joatea, baina horretarako behar dugu trafikoaren baretzea, hori derrigorrez egin behar dugu, eta gu egiten dugun apustua da Gasteiz 30 kilometroko hiri bat izatea. Horretarako adostasunak eta eskua zabala daukagu adostasunak heltzeko, ze ulertzen dugu legealdi honen azkenean ikusi dugula EAJak eta Alderdi Sozialistak ez dutela izan aukerarik, ez dute lan egin mobilitate plan hori aurrera eramateko. Azpiegiturei dagokionez, abiadura handiko trenaren proiektuaren arira Landarlan ingurumen elkarteak jakinarazi du Espainiako garraio mugikortasun eta hiri agenda ministerioak hasi dituela dagoeneko ibilbidearen zundaketa lanak Aralarren Nafarroako aldean sakanan hain zuzen ere. Gipuzkoako udalek jasoa dute jada lan horiei buruzko dokumentazioa, besteak beste Ataungoak eta Iria Alzabalgoak, baina oraindik erabakitzeke dago korridorea nondik egingo den, Ezkiotik edo Gasteiztik. Aralarko zundaketa lanekin hasi dira abiadura handiko trena hortik igarotzeko aukerekin. Eremu horretako udalek, Iria Zabalgo eta Ataungo udalek jaso dute azterketak egiteko baimen eskaria. Orain zehazteke dago baina, Nafarroaren eta Euskal Herriko atelakoaren loturan nondik egingo den, Gasteiztik edo Ezkiotik.
Duela hilabete batzuk, instituzioek argi utzi zuten zein aukera lehenesten zuten. Espainiako gobernu eta Nafarroa Gasteizen alde agertu ziren, Jaurlaritzak Ezkioko lotura nahiago zuenean. Lehenengo kasuan Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Sakanari eta lautadari eragingo die oztopo natural eta sozial gisa, bertako biztanleek lurraldarekin duten harremana modu garrantzitsuan aldatuz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren arten garestiena. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zailtasun tekniko handiagoak ditu AHT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da, gutxi gorabehera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Ezkiotik barrena Donostia eta Iruña 53 minutuan lotuko lituzke AHT-ak, Gasteiztik barrena berriz ordubetean. Era berean Gasteiztik Iruña Bilborekin 40 minutuan eta Ezkiotik ordubetean. Bien arteko ezberdintasun nabarmenena iraupenean dago. Momentuz ez dira akordio batera iritsi, baina lotura alde batetik edo bestetik egin bi proiektuekin aurrerantz jarraitzen dute. Izan ere Espainiako garraio mugikortasun eta hirigenda ministerioak dagoeneko eman ditu Aralarren egin behar dituen zundaketa lanekin hasteko lehen pausoak. Gipuzkoako udalek dagoeneko jaso dute lan hauen dokumentazio eta baimen eskaria. Bilboko aireportuko ibilgailuak bioerregaien bidez ibiliko dira hilabete honetan. Iberia Airport Services konpainiako ibilgailuak dira eta Petronorrek ekoitzitako erregai organikoa erabiliko dute, 5.000 litro guztira. Egun gutxi geratzen dira hauteskunde gauerako. Maiatzaren 28an jakingo da zer alderdik gobernatuko duen udaletxe eta foru aldundi bakoitzean. Ikus dezagun zer proposamen iragartzen duen alderdi bakoitzak euren kanpainetan. Eta horregatik eskatzen dugu botoa. Alkilerrak topatzeko, beste etxe bizitza politika egiteko, beste politika industrial bat egiteko, euskara eta euskal kulturaren defentsa bestera batetara egiteko, korrupzioari ateak ixteko. Norabide argia eta kudeaketa ona behar ditugu aurrera egiten jarraitzeko. Eta dezima gutxi batzugatik baitare kolokan egon daiteke eskuina, ultraeskuina gobernuetan sartzea. Durango denontzako lekua dago. Horretarako, gure proposamena nazioarteko etxea egitea da. Denok batera. Iruñar bakoitzaren ongi izatea da nere kezkarik nagusiena. Mikel Serrano Zumarragako PSko alkategaia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. 5 legegintzaldi daramatza dagoeneko alkate karguan eta nabarmendu du herritarrekin harremana izateak aukera eman diola. Ikus dezagun. Eraldaketa handiak izan ditugu, ez? Bai egia dela gure zeina identitate delako horiek
ematen duela, aukera askotan ebai jendearekin hurbiltasun eta gertutasun hortan izateko. Nik askotan esan dut, alkatetza ez dagoela bulego baten, baizik eta Zumarraga osoko bide plaza edo iskin guztietan, eta herritarrekin harreman horrek ematen du aukera, diagnostiko hori egiteko, zein dan Zumarragaren dauzkan beharrak, eta hortik aurrera planteatu, behar horiei aurre egiteko proiektu ezberdinak. Eta horrekin batera ere bai egia dela, azpiegitura aldetikan esanguratsuak izan dira, legealdi guztiagoetan egin izan ditugunak, estazio intermodala, non uztartzen diran, garraio publikoa, lurralde bus, parkin pribatua badaukagu kotxeentzako, bide gorria, honekin batera ere bai Renfe edo treneko ere bai estazioa. Hortaz aparte interpretatu zentroa, esanguratsu izan da gure pixkat joia dela korona dan Antioko Baselizaren inguruko interpretazio zentroa, museo batekin eta bertan ebai restaurante batekin. Bertatik ibilbide paisajistiko bat oso esanguratsua danak eta guztio konbidatze ditutenak, Zumarraga gerturatu, Baseliza ikusi eta bertatik Zumarratarraz eta Zumarragaz disfrutatzeko. Eta honekin batera ere bai eraldaketa oso nabari bat. Azken finean ere bai irisgarritasuna oine danon ahotan daukagun hori, aspalditik Zumarran hasi ginen, eta horren adibide ditugu, zaharberritu izan diran kale asko, kale ugari, peatonalak egin izan ditugun batzuk, eta honekin batera ere bai, jardunean segitzeko, zaharberritze hortan, pixkanaka gutxiko geratzen zaigu, baina ondio badaukagu lana. Euskararen lege berri bat onartzeko garaia dela aldarrikatu dute Ehunka-lagunek Iruñean. Baluarte plaza eta Gazteluko plaza lotu ditu giza kateak euskararen ofizialtasuna aldarrikatzeko. Euskal Herrian euskarazek hurrengo legealdia euskararen ofizialtasunarena izatea eskatu die alderdiei. Eta uste dugu gobernu aurrerakoi batek ezin duela beste behin euskararen gaia alde batera utzi eta euskaldunon eskubidea kontutan ez hartu. Beraz, uste dugu badela garaia eta badela ofizialtasuna onartzeko garaia eta datorren legealdi izan behar dela ofizialtasunarena. Aliguaen nabarron umi ezetz benetan, euskaren promozioa deritxoz inpozaketa, inpozatza da euskara legearen mamaketa, bai eredu inpozaketa, gure lurra apurketa. Euskararen inguruko eztabaida politikoak bere horretan jarraitzen du. Nafarroan euskararen ofizialtasuna eskatzeko ere borrokan jarraitzen dute eta horren inguruan hitz egiteko Sugoi Etxarri Euskal Herrian euskarazeko kidea daukagu pantailaren bestaldean. Gabon. Haupa, kaixo. Azken aldian esan dugu, hizkuntza eskakizunek zeresan handia eman dute batez ere zerbitzu publikoan eta beste hainbat arloetan ere. Duela aste batzuk manifestazio egin zenuten Iruñean, nola joan zen? Manifestazioan inguruan egiten dugun balorazio oso positiboa da, gizakate jendetxoa izan duzen, eta hori ehundaka herritarrek eskutik helduta irudikatu nahi izan genuen ezarri nahi izan diguten eta urtetan ezarri nahi izan diguten zonifikazioen gainetik eremu eta pareta horien gainetik ofizialtasuna eskatzen dugula denok batera Nafarroa osoan eta oinarrizko gauza dela hori hizkuntza eskubideen aldetik oinarrizko lege bat izango litzatekeela euskararen lege berri bat ofizialtasuna onartuko lukena. Euskarari dagokionez, puntu honetan nolakoa da egoera Nafarroan? Pixkat, azkeneko hitzartzean esan genuen bezala, egia da, lege horren bidez eta zonifikazioen bidez, bai lortu zutela neurri handi batean legez gauzatu zen hori, gure marko mentalean ere sartzea, eta baita ere hezkuntzan, eta eragina izan du arlo guztietan, eta egia da, horrek lortu beraien helburu hori euskara mendialdean eta iparraldeko txokoetan
txokoratzeko eta mantentzeko estrategia kostinte hori, bere eragina izan duela, eta neurri handi batean, eman dituela bere fruituak beraientzako, guretzako oztopo bat izan dena, baina, egia da baita ere, aurrera pauso handiak izan direla baita ere, euskalgintzaren aldetik, euskarazko hezkuntzaren aldeko borrokak, helduen euskalduntzaren aldeko borrokak, eta beste hainbat borrokak, eman dutela bere fruitua, eta traba guztien gainetik euskarak aurrera egin duela baita ere urte guzti hauetan Nafarroa garai guztian. Hauteskundeen atarian gaude, Sugoi, zer eskatzen duzu datorren legegintzaldirako? Ustut nabarmena dela urte guzti hauetan euskalgintzak eta euskaren normalizazioaren prozesuak izan dituen oztopoak, nabarmena dira, eta azkeneko 8 urte hauetan, azkeneko 2 legegintzaldi hauetan, atzean utzi dugu UPN, ustez euskaren normalizaziorako oztopo nagusiena, eta ustez aurrerakoiak diren gobernuak izan ditugu. Baina egia da, euskararen arloan ikusi dugula oso pauso txikiak eman direla, eta ez dela gai honi ez zaiola heltzen behar duen moduan, eta uste dugu badela garaia, eta datorren legegintzaldian gobernu aurrerakoi bat osatuko bada, negoziazioetan ofizialtasuna lehenengo lerroan egon behar dela, eta uste dugu datorren legegintzaldia ofizialtasunarena izan behar dela. 4 hamarkada daramatzazue, Nafarroa euskalduntzen, ez dakit mobilizazioekin jarraituko duzuen edo zer daukazuen jada buruan aurrerantzean egiteko? Uste dugu, orain hauteskundeak datoz, eta ikusi beharko da baitare panorama nola gelditzen den, eta negoziazio horietan zer ateatzen den. Gu jarraituko dugu kalean ofizialtasunaren beharra mahai gainean jartzen, uste dugu azkeneko aste eta hilabete hauetan pauso garrantzitsuak eman ditugula honen inguruan, eta orain egia da, alderdiei dagokiela bere lana egitea, eta ematen dituzten pausoen arabera baita ere, horren araberako erantzuna emango dugu kalean. Eta bestalde, egia da, hontaz gain, Euskal Herrien euskarazetik orain pixkat topaketei begira gabiltzala, Euskaltzale independentiston topaketak antolatzen gabiltza, urriaren 7 eta 8 izango dira, eta uste dugu, eraso pila jasaten ari garen, oldarraldi judizial hau jasaten ari garen momentuan, dela oso aukera polita euskaltzaleak elkartzeko, patxada elkartzeko eta pixkat elkarrekin aurrera begira jartzeko aukera bat izan daitekela, ez hainbeste defentsibatik edo, baizik eta aurrera pausoak ematen, pixkat atzera begira nahi gaituzte, baina guk aurrera begira jarri nahi dugu, eta euskalgintza pixkat aurrera begira jartzeko ekarpen hori egin nahi dugu baita. Sugoi, gu zuekin ere aurrera begira jarriko gara eta gertutik jarraituko dugu ematen dituzuen pausu guztiak. Mila esker gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta gai zaldatuta omenaldia egin diete Ezkaban gerra zibilean gotortuta eduki zituzten presoei. Ihesaldiaren 85. urteurrena da, eta ekitaldian lehenengoz preso horien familietako emakumeak jarri dituzte erdigunean. Leire Martínez. Asteburuan Iruñako Ezkaba mendiko gotorlekuan preso egondakoei omenaldia egin zieten. Aurtengoa 85. omenaldia da ihesaldia izan zenetik. Aurten emakumeak izan dituzte bereziki gogoan, presoen amak, emazteak eta alabak. Gainera, espetxe zaharra memorialeku izendatu zutenetik, lehendabiziko oroimen ekitaldia da. Iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea, ni ez nintzake ontzigabeko itxaz gizon algea.
ez betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinaztearen menpeko miserablea, oiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Eta omenaldiez gabiltzala duela 15 urte, Iñaki Otxoa de Olza mendigoizale iruindarra zendu zen 7.400 metroko altueran Nepalgo Anapurnan. Asteburu honetan, mendigoizale Nafarrari omenaldia egin diote. Leire Martínez. Duela 15 urte zendu zen Iñaki Otxoa de Olza mendigoizale iruindarra Nepalen Anapurna mendian 7.400 metrotan. Asteburu honetan omenaldia egin zaio Beriain mendian bere familia eta lagunen esku. Beriain mendia Iñaki Otxoa de Olzaren mendikutxuna zen. Bertara maiz joaten zen entrenatzera eta plazerra hartzera. Omenaldia Unanu herrian finitu zen. Eta kultura arloan Gaubeako Subertiadaren 6. edizioa ospatuko da 4 kontzerturekin. Emanaldiak Batxikaboko San Martin eta Tuestako Andra Mariaren elizetan egingo dira, uztailaren 1-tik 11-ara. Irulegiko eskuari eskainitako erakusketa bat ondu du Nafarroako eskualdunak elkarteak Iruñean. Zorioneku euskara eta euskal kulturaren 2100 urte bildumarekin, aurkikuntza arkeologikoaren balio artistikoa aldarrikatu nahi du elkarteak. Iruñeko plazara gunean zabalduko dute bilduma, maiatzaren 25-tik ekainaren 30-ara. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Thatchers taldearen Goizean Oskorria bestearekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.